Zer dakizu energiari buruz? Laguntzea nahi? Dirdir naiz, eta herritarren eskura dagoen informazioa non topatu azalduko dizut. Europar Batasuneko herrialdeek, besteak beste, honako konpromisoak hartu dituzte. Berotegi efektua duten gasen isuriak 40% eta energia kontsumoa 32,5 murriztea. Ez hori bakarrik, kontsumitzen den energiaren 22% jatorri berriztagarrietakoa izan behar da. Energiaren inguruko informazio asko duzu eskura. Esaterako, Energiaren Euskal Erakundearen web orrian. Gipuzkoako Foru Aldundiak ere lanketa handia egin du 8 eskualde eta 81 udalerrirekin elkarlanean. Eskualde bakoitza bere erritmo eta baliabideen arabera ari da gaia lantzen. Urola garaian ekintza konkretuak jarri ditugu martxan. Denak ere, 2016 urtean garatu zen lehenengo eskualdeko energia planaren baitan. Beraz, jada badakizu non topa dezakezun informazioa. Ondorengo bideoan, Urola garaian egin diren sentsibilizazio kanpaina desberdinak ikusiko dituzu.